San Lukasen evangeliotik. Aldi hartan, lege maisu batek jaiki eta azpikeriaz galdetu zion Jesusi. Maisu, zer egin behar dut ondaretzat betiko bizia jasotzeko? Jesusek esan zion, zer dago idatzia Moisesen legean? Zer irakurtzen duzu? Hark erantzun, maita ezazu jauna zeure jainkoa bihotz-bihotzez, gogo osoz, indar guztiz eta adimen guztiz. Eta lagunurkoa zeure burua bezala. Jesusek erantzun zion, ederki erantzun duzu, bete hori eta bizia izango duzu. Senideok, Frantzisko aita santuari jarraituz, jaso ditzagun berak egiten dizkigun deiak. Honela zioen Frantzisko aita santuak. Elizak, Kristoren Eliza izaten jarrai nahi badu, ezin zaie itxaropen zantzurik kendu erbesteratuei, desplazatuei eta errefuxiatuei, nazioarteko gertakari gatazkatsuek ihes egitera behartzen dituztenei. Kristau elkarteak beti prest egon behar du ahulenen eskubidea defendatzeko. Zabalditzala eskuzabaltasunez bere ateak, inori ez dakion inoiz bizitza hobe baten esperantzarik falta. Piztu dadila gure bihotzetan jaunaren hitza, azken juizioaren parabolan esan zitzaiguna, bidean nengoen eta ostatuan hartu ninduzuen, zeren nire anaia txikienarekin egin zenuten bakoitzean, nirekin egin bai zenuten. Eta horrela dio, premiaz eskatzen dut milaka behartsuentzako itxaropena, sarritan ez bai dute bizitzeko behar dutena. Ezin dugu egoera hain dramatikoetatik aldendu, gaur egun nona ikusten bai dira, eta ez munduko zenbait lekutan bakarrik. Une askotan, nazioarteko eztabaida politikoetan eta ekonomikoetan aitatzen dira pobreak, baina jarduketa zehatza egiteko garaian, azken tokian geratzen dira maiz. Ez dezaguna ahaztu, pobreak ia beti biktima dira, ez errudunak.